Dantxarinean Landibar bentan, merkatal zentro praktikoa eta guztiz osatua. Denda komertzio galeriak, kosmetika, lurrindegi, marionaut, denda espezializatuak arropetan, aur gazte eta helduentzako marketako arropetan. Bitxi denda. Ahaztu gabe zure etxe bizitzak behar dituen era guztietako elektrogailuak. Disfrutezazu gure jate etxetaz eta sagardotegitaz. Eta eguna behar bezala bukatzeko giro atseginena martxa onenarekin. Lanubak zabaltzen dizkizu ateak. Simon Taska zunbilan duzu. Gosariak, bokatak, platerak, pintxoak, kaxuelak, eramateko pizza beroak, nahi duzun hori eska dezakezu Simon Taskan. Giro herritarrean. Simon Taska zunbilan duzu Amakontxa gasolindegiaren ondoan. Gogoratu, Amakontxa gasolindegian denda ere badugula. Bidaierako naiz etxerako behar dituzun jakiak eta autoaren mantenimendurako gaiak aurkituko dituzu, aparkatzeko inolako arazorik gabe. Erregai banatzaileak ere bagara, eguneroko zerbitzua, etxean goxo-goxo egon zaitezen. Dei gaitzazu. Simon Taska, Amakontxa gasolindegian. Esperientzia eta berrikuntza. Zatoz gu dastatzera. Iraola Artetan 40 urte baino gehiagoko esperientzian liderrak desitxu eta garbiketa industrialetan. Partikular, auzo komunitate, udal eta administrazio publikoentzako garbiketa lanak egiten ditugu. Zerbitzu eskaintza zabala, odi garbiketak, putzu, hondakinen garraioa, ur lanak igerilekuak. Urteko 365 egunetan 24 orduko zerbitzua.
Impotentzia lagundu nahi duenaren ezia.
Arizkunen ordoki poligonoan Baztandarra kooperatiba. Pentsu irinen fabrikazioa, pentsu granulatuen eta mezkla idorren salmentan. Burdindegi materiala, haziendantzako botikak, gasoila A eta beren salmentan. Baztandarra kooperatiban hurbileko zerbitzua. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun, pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzu eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948 303 303 telefono zenbakian.